Hemenitxe gaude, 3 eta 4 mailako taldeak, Xabier egunerako prestatu ditugun emanaldiak zuei eskaintzeko, eta beraiekin gozatzeko. Dena zuen gustukoa izatea espero dugu. Asko luzatu gabe, beraz, hasiera emateko emanaldiari, txalo bero bat 3 gelako bertsolariei. Marko Antonio eta Kleopatraren arteko elkarrizketa bertsotan entzuteko aukera paregabea izango duzue. Aurrera bertsolariak! Gozatzeko aukera izango dugu. Afrikan ibiliak omen dira, eta Afrikan Egiptok kantarekin postuko baituzte. Txalo bero bat!
Segidan, irudekoek txiste batzuk antzuztuko dizkigute. Ea harrapatzen ditugun. Emakume bat farmazia batera sartzen da, eta galdetzen du farmazialariari. Nerbiantzako pastilla bat dituzu? Bai, emakume, harritzazula. Hau lapurreta da eta. Ondo da, jango ditut urren arte. Handik hilabetera berriro joan zen gizona eta esan zion. Ja aspertu egin nahi zen beste porru patata jaten. Orain aldatu egingo dugu. Hemendik aurrera porru patata jan beharrean patata porrua jango ditut.
saria ditugun. Aurrera gure amerikano berria! Mississippi Yukon, Magentzi Ederson, Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Mendietan makile, rosa zapalatxe eskorradu. Mississippi Yukon, Magentzi Ederson, Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Mississippi Yukon, Magentzi Ederson, Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Mendietan makile, rosa zapalatxe eskorradu. Mississippi Yukon, Magentzi Ederson, Ipar Amerikako ibai luzeak ditu. Guazen! Oraingo honetan, Alaxe Bedi izeneko abestia joko dute. Aurrera gure orkestra txikia.
Goiko plaza antzerkiaz gozatzeko aukera bikaina izango dugu. Txalo bero bat! Barkatxo ekarri zure. Zorionek, gure diak ez da beharrezkoa. Egon zaitez horretan, berton ere denetik dago. Ea, emaiogun aurpegi egun berriari. Ameriketara joan nintzen, sentimorik gabe. Ea daztanak ez urrundu basilaren dendara joan berdugu eta. Como se iba diciendo, me he comprado un vestido precioso y nada caro. Martíncho, ¿esa es egunon Basiliari? Egunon Basilia, egunon Turillo. Bai, baita zuei ere. Dolindio, ponme 4 botones blancos e hilo negro. Ama, quiero caramelo. Hala, egin euskaraz eta gainera, sasoi honetan ez dago goxokirik. Ama, Martíncho pelota kendurik. Martintxo, eman pilota hori Iñakiri berea da eta. Bai, muy bien, hartu eta gogorabe. Basilia, niri betikoa, la caja de Marías. Tori, hau da zena. Déjame, te veo. No quiero, es mío. Ba, a mí me van a comprar la pared sin asteris. Baina, beno, hauek beti erderaz, euskaraz egiteko, ba? Gu beti euskaraz egiteko esaten eta zuek. Ala, abesti polita, baina jan egin behar dugu. Ikastolarako beran dutzen ari zaigu eta. Aurten herrian, bost bat zezkigu beste mundura gero. Guri ere, laizter egingo zaigu txanda. Zaude isilik, Petra, zuk esan ere edozer egiten duzu. Gu, horratxe gazteen. Mirentxu, egun geldik ba? Eskala problema egingo duzu eta. Gainera, amonak buru kamina dauka, eta ez zen zaratarik lastana. Baina mona, soka dantzan egitea ez da arriskutsua. Eta zure buruko mina ez dago zerria. Umeak ume izan behar du, eta ez hori bakarrik. Gimnasia para la tercera edad eta propaganda itzelak egiten eta dutza ba. Ba beno, geuk ere soka dantzan egingo dugu. Bai, baina ezin, gure asma, eta erreuma. Hori, amona. Ama, egon guztia dago kafetegian sartuta, senyora itxura egiten. Baina zuek, jokin zain, hori sebaietz, Basilia, Toribio, etorri hona sokari ematera. Orantxe izango dire hemen ikuskalakoak. Ala, morena.
Atzo Barsak boze irabazi zuen. Mesek 3 gol sartu zituen, horrela irabaziko zutela. Barsak hainbeste diru du munduko jokalariak jaun nahi dituztela. Ta realak zer, niri lotxaren bat nik kamiseta hojaztea. Horregatik naiz Barsakoa. Beno, hiri 5 axola. Beti galduaren librea zalea izango naiz. Lasai, lasai. Horrela jartzen bazara, bihotzekoak eman eta beste mundura joango zara. Bai, realaren kamisetaren. Batzakatzek aldera zuten partida bat jokatzera. Mesi bezala 3 gol sartuko ditut. Ez nire porteria bintzat. Agortoren eta basilea. Bai, Aio, behin ea zekere animatzen zarete. Konforme. aztik gure hartuko zenuketen. Bueno. Bai, Tolosako azokara joan behar diat eta ekarri da sokan eta merkea. Ona guai, merkerik ez da. Toni, 12 euro dira. Laster gozea jango gaitu, haragia eta esnea behera eta beste guztiak gora. Mugitu adibizena, beste animaliarik onenak salduta egongo ditu. Hala pareja, ikusi arte! Txori dendara joan zen eta loro elebidunak eskatu zuen. Dendariak hanka bakoitzean soka banazio bat erakutsi zion esanez. Ezkerreko sokatik tira eginez gero, euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez gero, katalanez. Aizu, eta bietatik batera tira egiten badio. Zozoa alakoak, norera jagonez moko zaurrera. Oso ona! Beste bat entzun nahi altuzue, zer remedio? Behin gizon bat medikuaren joan eta honela esan zion. Mediku jauna, kezkaturik nago, etxean Andreak esaten dit Federico gaizki esaten dudala. Eta hainbeste aldiz esan dit non iaia eratu beharrean nagoela. Federico gaizki esaten duzula. Ederki asko esan duzu ba orain. Ea, esan ezazu mantxo. Federico. Primeran esan duzu, orain pixka bat azkarrago. Federico. Oso ondo, joan zaituz etxera eta esan Andreari ez duzula inongo arazorik. Gizonak salto batean kotxea hartu, etxera llegatu, mailan eseri eta Andreari esan zion. Ara, Josepa, medikoak esan dit ederki asko hitz egiten dudala. Eta orain mesedez, irekidazu ardo botila eta ekarri. Eta ireki Federicoa. Baina, entzun nirea. Aitona, zorian urrentzegoen, eta goetik begiak ireki eta hor hasten dezke. Maria, hemen altzaude. Andrea, bai, hemen nago. Aitona, Andres, hemen altzaude. Eta Arneba, bai, lasai, Aitona, hemen nago. Hemen gaude dena. Aitona, Xavier, hemen altzaude. Eta beste biloba. Bai, hemen txenago, Aitona, hemen txenago. Aitona, denak hemen altzaudete? Aitona,
Bestean. Bai, zure ondoan, hemen gaude denak. Orduan aitonak haserre. Eta denak hemen bali mazaudete, zer egiten du pasilloko arrea piztuta? Zer esaten dio burmasai batek besteari? Ez pasa marratik. Lororik ez duzuenez, beste pasodera joan beharko gara. Alde hemendik, lasai emakume, biak pasako gara berriz eta. Hau pazientzia. Abrik horrez, aso pitorik ez. Egunon Masia, egunon Torgio. Erdin, ara. Katalintxonen urte betetzara. Edo paritxo bat eginen duke. Baina ez zer erosi. Zu, zer sentitu egizu eragaitu ba? Beno, hori, ba, alako impulsua. Zuk esan gizona, impulso dezuan behar esan. Emakumeentzat da, eta batek polita bilduko du. Agur! Katalin, lore dela zeuk grabeina. Zein erromantiko da. Bai ba, oparia ekartza ere ez ekastu. Tori lastana zuretzat. Oparia niretzat, zer izango dira? Urrezten azkuna, zelazko desodorantea da, baina zer uste duzuzuk? Ez naizela garbitzen eta txadariola nagoela, ala? Zoriak du izango zara. Barkatu Herriko festetan asto lasterketa egin dute. Ekaitz astoa da, eta arkaitz jabea asto gainean joan da. Azkenak iritsi dira. Hemen datoz irudeko taldea, aizapotxin bertso saioa eskaintzera. Ziur gustukoa izango duzuela.
kantatuko dute. Eta emanaldiari bukaera emateko 3. eta 4. mailakoek ikastolan ereserkia abestuko digute. Abesti honekin Xabier eguna Euskararen eguna ere dela gogorarazi nahi dugularik. Zuek ere abestu nahi baldin baduzue, aurrera! Bat, bi eta hiru.